Mundu gizatiarrago eta batuago bat eraikitzeko bakea, enpatia eta hezkuntza oinarri sendoak dira. Balio horietako bakoitzak funtzio berezia dauka gizarte justu, harmoniatsu eta iraunkorrago bat sortzeko. Elkarrekin bakeaz jositako eta jasotako momentuak elkarrekin hastera eta hestera garamate. Bakearen faltan mesfidantza, beldurra eta indarkeria nagusitzen dira. Gizarteak zatituz eta bakoitzaren gaitasunetatik urrunduz. Gero eta anitzagoa den mundu honetan, enpatia besteekin emozionalki lotzen gaituen zubia da. Inguratzen gaituzten pertsonen lekuan jartzeak, haien esperientziak, sufrimenduak nahiz pozak ulertzen laguntzen digute. Eta era berean, hauek, aurreritziak apurtzeko eta ateak zabaltzeko tresna nagusia da. Hezkuntza bakearen eta enpatiaren oinarria da, eta pentsamendua aldatzeko ahalmena dauka. Hezkuntzaren bidez, enpatia irakasten da. Enpatiak bakea sustatzen du, eta bakeak hezkuntza loratzeko beharrezkoa den ingurua eskaintzen du. Gure kultura, erlijio edo pentsamenduak ezberdinak izan arren, helburu berdina daukagu. Eta hau, itxaropenez eta duintasunez margozatako mundu justuago eta hobeago bat sortzea da. Hormak eraitziz eta zubiak eraikitzen. Bakea gugan hasten delako. Otxarkoagatik mundura bakea erakitzea guztion ardura.